Izaleko ez dugu esango zein dan. Ez. Izaleko esan behar da mendin bildu diela. Nun, mendin, horixe da, erantzuna. Osagaiak. Ikusiko zuen. Osagaiak Hasiko bi dira. Flipatzen erderaz esatean bezala. Bai. Naskia egiteko. Zizak, arrautza, eta Bai. ez da tipulik, ez baratxuririk, ez porrurik. Hasi gaituki. Bai. Zeatik ez. Zeatik ez, garrantzi osoa nahi diolako xixari eman, eta hortako alik eta osagai gutxina erabili behar dugu naski egiteko. Beraz, xixa eta arrautza. Xixaren bereztasuna bat, kalidadeko izateko, hortako itxuran antzematen da, usaian. Bai, usaina. Eta gero, beste erabat oso garrantzitsua dana eikia dela, moztu gabe labanarekin, behatzarekin txikitzea. Behatzakin txikitzez? Bai. Eta zergaitik hori? Zeatik, Aroma guztia zabaldu jendalako. Bai? Hola. Bai. Opa. Txikitu jen dugu, xixa guztia. Baina ura eta nabaritzet ez. Hori da. Gero, Bia, zukua dauka. bai, ura. Beste gauza bat netzako klabea dana, xixa naski bat eitekon. Bai. Ikusten ez sutan ez daugula ez erre. Sutan ez dugu jarri zartakik. Ez? Eiken duguna da, bero progresibo bat eman behar dio. Hau guain jarriko dugu sutan. Ez dugu eiken sutan ipini zartagia, eta bertan olioa eta olio berota bota baitzik eta. Ados. Bueno, honekin nahikoa dugu. Ez da xixa gehiagire jarri behar, zati xixan kalidadek ematen du platerarik kalidadea ez kantitatek. Gero, azaldu zenean behin, xixak behar du azkar egin da azkar jan. Bai, behar du Zergaitik hori. Prozesua izan behar du aldan segidanan. Mendian bildu, Ui ba, barkatu. segituan momentuan egin, Bai, eta momentuan jan. ados. Prozesu horitateko gerozta luzego egin prozesua, gerozta aroma gerozta gehiago galtzen zagu. Hau egin eta handik ordu betea revueltoa edo naski egitea, ez da komeni. Orduan beraz, honi, esan bezala, bero, progresiboa hortarako sutan ipini, olio txorrota da bota, Eta bitartean pikin bat, zure lagun bati dituko diogu. bai, zen ideitu behar dio. Jon Balandianani. Bueno, Bandi. Jon Balandianan, Bandi. Hau bandido bat aldeko, zer? Bueno, Kuadriakoa. abizena Balandianandek hortiz etorre, baino bandidore, nik uste dut nahiko bandido dekela. Realzale amorratu bat. Bueno, Realzale- urte ona realzalea izateko. Realzalean morratua. Bakizu nikulea naizela, ez da naiz. Bueno, Reala agian bigarren taldea. bai, hau aldrebeskoa da. A ber, bai, izan. Jon, Bai. zemoz gabiltza. Ondo esan beharko, hemen lanian, euna pasatzen nola dait. Nuna bilalen. Lanen hormigoi enpresa batian, hemen behasainen. Oso ondo. Behasaingo sozia den da hitz zeate, hilabetian behin. Bai, artista, gau. Bandi txibau intzoa, di kozinilla saizela. Kozinillas, ikerren pizka derakutsi ziak, baina, bueno, iken alde honekin dira, modatzea Bai, etxok. egi esan barba lima da, Jon da, kuadria guztiko, gehien laguntzen diten, Pintxe harra. pintxe izugarri hona da. Ni hain naukoan pintxe egiten. Pintxe paperetan. Dira laiz pintxe iken. Bai. Ondo ikasiko dek, Ahintzek ikerrek ez ukalden, Ondo eguztik horrek, Nik, baina lo cosa que praktikak nerekin zizkian horrek garai baten da, karo. Nik seguren itxuan kejatzen da, eta ondo. Bandi, entzun. Bagizu zeigean hemen prestatzen. Bai, Zizan aski bat. bai. Zer iruditzen zaik? Bai, arra, guantxe probatuko nik, Bai. Bueno, Bandi, jarraitu ingo dugu hemen, zukalden. Bale, segi, eta ze menu dakazu gaur? Gaur menua indeuleno antxoak inditugu eta oain naskia. Zizan askia. Antxo bat zure bain txakoli pixkatekin, hauen sas. Earra, bain. Bixi izan dianik artista zehala. Bueno, artista, musio handi bat. Aio. Bueno, Bandi, aio. Ondo segi, Bale, aio. Bai, artista. Bai, behasaindarra, ni behasaindarra nau. Izalen bizina izen behasaindarra eta ormaiztegin lan egiten deten, bai, zu, 3 herritan ibiltzen naiz. Bueno, detailetxo bat. Ikusi dezu, nola indeten, bero progresiboa eman, eta oain egiten duna da. Arrautzan gorringok, Aurretik, puskatzen pixka bat,
puskatu, bai? Honi, botako diot, horri gaz pizkin bat bota diot. Aurretik puskatu itzuzu, bai. Aurretik puskatu, zergatik Eta- hori garrantzitsua da. Bueno, hain garrantzitsua baino gehiago, guain lagundu ingo dio, nasteko lagundu iten diot. Eta nasteko kendu itezu zartaiak. Bai, guain, Zartaia zutik kendu itezu. zutatik kendu. Arrautzak bota, eta, Hau da nik uste ikasgai nagusietako bat. bai, hau, Zutatik kendu egin behar da. eta dena, nastuta daukeunen, behize zutan ipiltzen dut. Hemen naskian nik arazotxo bat eukitzet beti. Da, o likido egi gelditzen zait, Bai. edo lehorregi. Bai, temperaturan dago. Normalen azkar egiten dezulako, baiatzen da momentu bat, ez dezulazuk kontrolatzen naskia. Ez. Eta oso garrantzitsua da naskia norbeak kontrolatzea beak, eta ez beak naskia pertsona. Eta horretarako, hain behar dena da, zutatik atea, Sartu eta atera, sartu eta hori atera. da. Zenba gauza gaur ikasten ari naizen. Sartu eta atea. Eta ja ikusten deunen, pixa bat dominatu deunen, Bueno, arrautza, normalean etxean bakizue, arrautzak ezokatela hori kolore olako hori. kolorerik. Horatzen zea, Bai. abalinen, Bai, bai. nun haitu ginen, Bai. izugarria, bai, gure baserri hortatik gatatzen ditugun produktuek izugarria, eta xixake, bueno, han haitu ginen, ateatzen, baina hauek oso urruti ez dara bilduta, osea, bueno, ikusten duzu ja kuajatzen ari da, baino ez dago ez tortilla formarik, eta ez dago ez da Bai. ur edo urtsuko parterik edo. Bai, eta gero, era horretan moztuta, eskuz, egia dare bai, xixa gelditzen dela asko hobeto integratua, ezta? Bai, deitzen da, naskie, baino kompaktua. Hori da. Bueno, ikusten duzu, hauxe da, eta naski batek eduki beharko duken, berezitasunetako bat da, plater batea botatzen deunen, bai? Plater batea botatzen deunen, ikusten duzu aldamenetan, ez dago saltxarik, baino tortilla pusketarik ere ez dago. Hori lortzen dezunen ekin etxen, orduan, nik uste txaloka atako zaitu zela. Lortuko ez. Bai, Egunen batean seguro, lortuko bai. ez. Nere kuaderno berde honekin, esperantzaren kuaderno honekin. Eta hau, bueno, Inoi, nire kuadriako guztiei, behasaindar guztiei, eta... behazan dagen omenez,